Kataluniako prozesak aurrera egin ala, Espainiako estatutik etorri den erantzunak agerian utzi du beste behin ere demokrazia bat izatetik oso urruti dagoela. Mehatxuak, agintari politikoen jazarpena, hitzaldiak debekatzea, kartelak konfiskatzea, astakeria juridikoak eta jarrera antidemokratiko lazgarriak ikusten ari gara Kataluniarekin. Eta hori guztia egiten ari da Espainiako estatua Kataluniako herritarrek botoa ematea galarazteko. Beren etorkizuna modu libre eta demokratikoan erabakitzeko aukerarik izan ez dezaten. Viendo la actitud totalmente antidemocrática y teniendo en cuenta que en este pueblo existe una mayoría social a favor del derecho a decidir, queremos destacar lo siguiente. Queremos expresar nuestra solidaridad y apoyo al pueblo catalán que está a punto de ejercitar el derecho a decidir que tienen como pueblo. Más si cabe teniendo en cuenta la represión y ataques antidemocráticos que están sufriendo por parte del Estado español. EH Bildu tiene claro que Euskal Herria se juega mucho en Cataluña. Defender Cataluña es defender Euskal Herria, es defender la democracia y los derechos políticos y sociales. Euskal Herrian bada gehiengo sozial bat herri honek eta Euskal Herritarrek beren etorkizun politiko eta soziala erabakitzeko eskubidea eta beharra daukala uste duena. Espainia ez da estatu demokratiko bat. Ez ditu herritarren eskubide zibil eta politikoak bermatzen eta gainera, frogatua dago herri honetan gure erabaki propioak hartzen ditugunean, gauzak hobeto egiten direla. Gure errealitate ekonomikoari eta sozialari ondoen egokitzen zaizkion erabakiak hartzen ditugula. Espainiako estatua arlautza pisutsuegia da. Euskal Herriari aurrera egitea eta etorkizun hobea eraikitzea galarazten diona. Gure herrian ere, gure bide propioa nola egin hausnartzen joateko, beharrezkoa ikusten dugu erabakitzeko eskubidea babesten duten eragile politiko, sozial eta sindikalen harreman iraunkor bat abian jartzea. No queremos finalizar esta concentración sin enviar un abrazo a toda la militancia independentista que está haciendo posible llevar adelante este proceso. No lo decimos nosotros, sino ellos. O hay una vía democrática a la independencia, habrá una vía independentista a la democracia. Gora Euskal Herria askatuta! Gora Catalunya lliure!